Maia Kurutxet basen afartarra Parisetik iritsi berri da, SKFK arropa marka bizkaitarraren azken kolekzioa aurkeztetik. Ureka izeneko kolekzioa kabalegi trinketean, markaren 25. urteurrenaren kari Pariseko modaren astean. Lehen aldikotz joan gira Parisera, kolekzionea presentatzeko eta tiro aldiz egin dugu Espainian, Madrilen. Eta benetan ene gogoa zen Fashion Weekend parte hartzea Parisen, erakusteko bebai bi aldetaik izanez eskualdunak eta hemengoa, nonbait gure bi kapitalak dira eta pixkat izaiteko presentzia bat edo hasteko gure presentzia lan zen Parisen. Pariseko trinkete zaharrenean eraikin bateko 7. solairuan pilotaren esentzia kolekzio berriaren arima izan da. Benetan leku hori tipia, zaharra, la tomet lurrean, paretak suriak eta nun hainbeste urtez ikusten da pilotaren trazak. Atseman dut hain edera, susen ukan dut, behitu, berdintzai baina han nahi dut egin. Eta horrengatik joan gira ara. Benetan lekua egin du, hori antolakotza guztia horren inguruan egin dut. Piloten oialak, zesta puntaren materiala, testurak eta volumenak. Iparraldeko eskutik lantegiaren laguntzarekin sortutako atmosfera izan da hilabeteetako lana. Kolekzione bat historio bat da, eta montatzen da, eta nik gainera hartzen dut paretaren tekstura imprimatu dut eta landu dut pinturarekin arropatan, gero lanarekin egin dut lan bat ere lantzeko pilotaren impactoa hori eta energia hori. Joaniz seka tailer batzuetan pilotaren instrumentuak eta ikastea teknika eta pilota eta modaren fusioa Orekaren behar aldarrikatzeko kolekzio berriaren izena aldarri gisa. Oreka falta da usteot gaur egun, hainitz gauzetan, moda bundua batez ere, eta Oreka hor enentzat nahi du egan. Industria, artesania. Oreka bebai da tradizioa eta modernitatea edo zer garen artean, horien gauzen artean. Zer aldugu salbatu, zer behar dugu erabili, gure kultura egiten duena eta zer bilakatzen ari gira eta biarretzi zer izanen garen. Oreka ere da dualitatea, no? Zerbait bi gauzen artean, horrengatik erabili dut kolekzione horretan hainitz suri eta beltz, kultura mailan bebai. Internetarekin gauzak doa superharin, telefonoarekin gabiz impacto guztiak, denbora guztiak ukaiten eta gabiz galtzen gure kriterioa. Eta enentzat Oreka hor badu zerbait lotuta horrekin, zer da gaur egun eraikitzea kriterioa. Eta gure kriterioa gaur egun zer izanen da, horien dena artean. Slow hitzarekin desfilea amaitzea ez da ausazko erabakia izan. Fast fashionaren aurkako ideia SKFKaren filosofiaren zutabeetako bat baita. Entzatzen dut erakustea industri mailan alere holan lan egin. Eta salbatuz hori. Artea, jasangaritasunean ekin lan egin eta hartuz denbora. Approach bat slow. Jantzien, aria, oialak eta katearen prozesu guztia herrialde ezberdinetan eginagatik ere eurek gainbegiratu eta kontrolatzen dute materiala berrerabiliz eta jasangarritasuna ardatz. Moda munduan izanez, lehenik behar dugu enamoratu, lehenik maite duguna egitea da diseinatzea. Gira artista kolektibo bat atzetik, nonbait, gira denak artistak. Eta azkamaten hori da, nik usot gure motiboa, zendako egunero gabizan egiten eta hori egiten. Eta gero, bigarrena, heltzen dana, paraleloan berdenboran edo jasangarritasuna da, eta noiz ezartzen duzu idein bat martxan, jasusen etortzen da nola eginen duzu. Bizkaian bizi da egun Lasain jaiotako sortzailea. Iparralde eta hegoalde artean joan etorriak eginez eta munduan zehar bidaiatuz, duela 15 urtetik SKFK markaren zuzendari artistikoa da. Moda eta sorkuntza pasioa dira beretzat.
Ez du balio egitea, hainbeste gauzak eta hainbeste lan ez baduzu benetan maite, eta egia da, uste dut maite dugula benetan egiten duguna, hori mantentzen du sua nunbait. Bait bada ziklo hori moda munduan, nun behartzen zitu, berritzea pentsamendua, baina nik maite dut mantentzea justo adar gogor bat hor zer garen. Eta hori ukan eta nahi nuke berez idatzi hori egun batez, manifesto bat egin, eta idatzi zer garen, eta gero horren inguruan edo horren barne beti sortu, eta beti evoluzionatu. Eta bai, pentsatzen dut hori da edera dana benetan eraikitzeko. Betiko zerbait geratzen dana.